Marquez zorionak Gervaizaren garailea eta Gipuzkoako txapelduna erlojuaren kontra egun zaila euriarekin kudeatzeko nola junda? Bai, eskerrik asko. Guri ez dugu euririk bota orduan nahiko ondo, behintzat libretu geha. Nola prestatu duzue gaurko txapelketa? Azkenean, karreterako lasterketekin edo egutegiarekin jarraitzen dagunez, al izan dagoen egin dago, ez? Tartekatzen kabrarekin entrenamenduak eta rutako bizikletarekin ere. Agia esan, ez du, nik kabra duela aste bete edo hasi nintzen kabrarekin, ze triatloian distantzia motzeko triatloiak egiten ditu, orduan ez nintzen inoiz kabran ibili. Zorionak. Eskerrik asko.